antzinako euskal idazleetan onenetarikoa dugu ziburuko etxe berri. Estilo harin eta garbiz bertsotarako trebea agertzen zaigu, eta idaztankera gora behera gabea, beti maila batean mantentzen du. Bertso ederrak osatzen ditu, irudi ugarikoak, tarteka poeta baten egiazko balioak erakutsiz etorri bikaineko pasarteak ere nabari dira etxe berriren obran. Jarraian entzungo dugu nolerkian, eriotzari buruz mintzatzen zaigu etxe berri. Kasu honetan, amalau silabako lerroak dira eta binaka errimatzen dute. Entzun, erioaz ea zer den. Izenari buruz erioa, ire oroitzapenaren zakarra, pentsatzeak lastentziok sendoari hilea. O lastima eta oraingo guztien azkenena, obra rudeletarik duk ateratzen izena. Omena aditzeaz, dituk seguruenak izutzen eta bihotza zaiek transimenduz arritzen gizonari nola darraio. Gizonaren eizan gau eta egun dabila, eta sosegurik ez du non ez dakusan illa. Ezen amagandik aurra denazkero mundura, pauzu gaberik darraio oin atzetik ardura. Gunongara, ura handa, gizonen negarrera den urratsik kikiena galdu gabe tristera. Baina ondotik darraio alanola itzala, bi ahotako eskuan dakarrela nauela. Nola atzematen du? Sarri edo berant ditu atzematen guztiak. Ezen itzultzeko bide guztiak dira ertsiak mortu zarraturik ez da, non ez idoki. Ez antzinatik iragan, non ez ireki. Leku guztietara du jaurtikitzen tragaza, eta urrutitik ere, erdi esten bihotza. Arengana gara nola uinak kostara, berak erakartzen gaitu, nahi duen koskara.